Hasiak ordua, 8:03 eta 2 segundu. Lehenengo puntuen, arteko aktaren onarpena. Hau akta uste dela, hau zein den? Hau seguliaren 29. Bigarren puntua, alkatetza dekretuak. Ikusi duzu ez dekretuak pasan komisioaren. Duda batzuk sortu zirenak uste dut azaldu behin duzela. Eta espada besterik kontu emotea. Hirugarren puntua, bake paietan. Bueno, hemena bere bai ikusi dugu, diak ez da ginean, orain hartoki duguna bakepailea egin da, eta beste bat aukera bat errendun, eta etorri da eskursa propuesta batzuk, eta pasadan komisioan ikusi dugu zan nortzut diren, eta proposamena doa sentidu orain arte egondana ordezkoa modure, bakepaile modure, ordezkoa izena, Zolarra bitik, eta izango proposamena izatea bakepaile titularra, eta ordezkoa bestean arteatetik egondana, Jon Fuldain ordezkoa izatea. Horretara purbeta berba egin gendun, eta ditamena komisio horretan horretaten. Bueno, hori da ditamena horrik aurten zauena komisio da bentzenatik. Eta konprobatu dugu gazizia direla. Konprobatzeko. Eta hori da, proposamena. Bidaliko dugu hausitegira eta bera honak izango da. Lehenago aurrena aurrera onartu guardabe paperakin bardirez. Gure proposamena lehenagotik hori izatea da. Ezen daitela hori proposamena. Bale? Ditu? Ados? Dizuek? Gu baita ados. Hau laugarren puntuan, azala 25, emakumenganako indarkeriaren nazioarteko eguna dela eta adierazpena instituzionalari atxikimendu ematea, eta bertako konpromisoak onartzea alaba dago. Bueno, badakizunez komisioan aurreztu kendun eudeleko adierazpen eredu hau, ez dugu berririk besterik edo sartzeko, printzipioz hau da orduan proposatzen da bakarra, eta, irakurriko dut hasiera eta konpromisoak behintzat bai, publikoki beratu nahi izan. Azaroaren 25, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Hori dela eta, Gatikako udalak bere gaitzespen irmoa erakusten du indarkeria sexistako agerpen mota guztien aurrean. Izan ere, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunen emaitza dira. Hori guztia dela eta, Gatikako udalak konpromisoa hartu du. Beldur barik programaren edukiak garatzeko, gazteak indarkeria matxistaren gainean sentsibilizatu eta hura prebenitzeko moduak lantzeko tresna gisa. Bere eskumenen esparruan eta indarreko legedia aplikatuz, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako udal politika aktibo, integral eta koordinatua garatzeko. Eta era berean, herritarrei gonbite egiten die konpromiso pertsonalak eta kolektiboak hartzeko. Emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasunaren alde. Baita edozein indarkeria edo diskriminazio sexista matxista gaitzesteko ere. Bueno, ziko gara, ditu. Oso.
oso bat. Bueno, ja parte, eta atorren hilean, pleno ohikoa 31an jausten da. Orduen, bueno... Eta horreko astea Bai, eta proposatu gure dutena da, 31an egin berrean, 30an egitea, martitzenean. Ondo? Zure esan ikusten zuen. Niri balen duzku. Niri bentsatu, 30an berdin duzku. Edo beste egun batean. Ezin badau, beral badau Era beste erabatera gura duzu. Edo astelenean. Eskeni okorra gunetan ez dakit ongo bat. Niko bezan Horregatik. Aurrengo astea? Nik emeretzen hartzen. Disfrute. Hori da. Ez da zer paso. Saiatuko gare zegoten Holanda garrantzitsu. Esto bezetan zeriko modanik... Esto egingo yo, puta. Komisioan aztertuko dugu eta gai garrantzizkoa gara batzeratzen dugu. Hori da. Eta komisioa mantenduko dugu? Bai, komisioa manteni dugu. Amazazpien edo ez da jausten? Zazpi ez. Amazazpi izango zen. Amazazpi izango zen. Hori da, amazazpien. Amazazpien? Mantendu dugu. Eta plenoa, 30an. Bai, justo pentsatzen duen aurreko urtean aurratu dela. Aste bete igual. Eta justo ikusi genuen jo, Baina, behiz kaste bete aurratu bere kasuan. Bai, nien ez gongo ezbertan ez. Osea, ez gana hori ez gongo ezbertan ez beste. Orduen, bueno, mantentzarren. Bueno, ya que gauzen nik bere beste gozat komenta gure dut. Nien esparean kontaktuen, Xabier da, aizbean guemakoa bajan dago. Orduan, bere partez, gure eskualdeko gure herriko koordinadora, Xabier ditzen da, aurkeztu indazten, militartez, da esan dozt, egin behar dugula Euskaren Erabilera Planaren jarraipen batzordea urtea bukatu baino lehenago. Orduan, egunak zelan deko guzan, beragaz lotuteko, berak emoten doztez, fetxa hauek. Abenduak 1, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 eta 19. 1, 5, 9, 11, 12, 13, 17, 18 eta 19. Amazazpi nera dugun hortzuka... Izaten gane, ni gure alderditik, Bildutik Vanessa eta zeutik Unai ustot zala. Eta gero Gogoz Euskal Taldea eta Amaia, gauz jarrepen batzorde horretan. Nik Amaia gazein dut berda, eta berak beharreko orduak ez kentzeko, edo guerdin ordu bat terditan lotutea dela horrena, edo ja atzalde partean 8 bueltan. Orduan, bueno, aditzuzu ez fetxak? Gure zinu esan egin zen tilantune kondizio guzti dakar egipin jorrek. Bueno, hainbete egun dire, sabenduan geratzeko eta jaietatik kanpo. Bueno, pentsa igual, da WhatsApp ez edo ingu berba bier edo etxi, da berre segunetan eta zeurretan lotu den, ja bera jakin daien aliketaren, bale? Bueno, txartu duzu. Eta meretzi. Bueno, por mi vida. Vale. Listo.